Bigarrena zer da? Kitxa, betiko pastela... Bai, pastel moduko bat ingo deu, baserik gabe, baino pastel antzeko bat. Kitxa berez da, hori, Frantzian da, ez da, inoizkun bazait holan okinde egiten degoten dira. Bai, base bat dauka, base bat horre, gertatzen dena da, hori da, gero gertatzen da normalean kitxeak egiten diela, natapilo batekin, arrautzekin, orduan, karo, proteina animali gehiegi. Orduan gukingo jo horri buelta eman, eta kitxe osasuntxu bat ingo deu, tofu pixkatekin. Eta oinarria zer egin behar ez, tofuarekin? Oinarririk gabe. Ingo deuna da base batean, base batean, eta barazkiak salteatuko dugu, gero tofua txikituko deu, olio pixkatekin ebai, eta horrekin masa bat bezala ingo deu, barazkiak eta tofuen astu, labian sartu eta pasteltxoa ateako deu. Baina baserik gabe. Eta, bueno, tofua esautzen ez duzurentzako, bueno, azkenin bakizu, soiatik atatzen den proteina garbi bat, vegetala. Hoi da, eta digestio errexekoa, oso digestioa egiten dena, helduentzako primerakoa, umentzako ere bai, eta lehendikane gauza asko inditugu, gaur beste aukera bai. Eta baina, erraza da aurkitzen toki, saltzen dute edozein tokitan, prezioz behondo dago. Bai, gaur egun supermerkatutan bai, eta hoxe, bai. Bale, bagoaz gu, gure gaurko bigarren platera itera. Bueno, Trapua, tokian, beti, askatu alizateko. Bai. Batzuk emote hemen korapilloa mo, ez, nik ez diot korapillo jartzen. Trapua beti, askatu alizateko. Bai. Eta txaketilla, txaketilla truko ez digo, ez da plana, baina. Marka hone bako zardokan txaketilla honak, zuko lan tira egiten duzu, eta bera bakarrik askatzen da. Botoiak, dauzke, dira bereziak, eta ez dira besteekin, da erretzen bazara zerbait irekiten gainean kentzen bazara, azkar kentzeko. Kra, eta txaketilla kanpora kentzeko. Bestia josita daudenak zailagoa dira kentzen. Orduan, egun emate txorien erratzen bada norbait, ni izango naiz. Honi holan sakatu eskero, norbaiti begiateako diot igual botoi emateik lan piu, piu, piu. Bueno, bestela, dana ondo, niz erreko eta hori da garrantzitsu. Zue begi gabe, baina, eta, bueno, kamarak. Ez gira erreko. Bueno, lanera, izan bezala, tofua hemen daukagu, eta honekin ningo, eta barazkikin kitxa. Eta leheno aipatu ez den gauz bat, zeliakuek, noski, jateik baukatela. Bai, tofua ez dauka glutenik. Hori da, ez dauka glutenik, dakona da proteina, besteik ez. Bueno, orduan, esplikatuko izut, inbier dituguna, barazki hauek garbitu eta moztu zatitan eta olio pixkatekin hemen gorrituko dugu, baina gehiegi ez, pixka bat gorritu, salteatu gehien bat. Zatikan gero labea sartu behar duelako. Labean denbora hon behar duenez? Hoi da, 20 minutu labian hon beharko. Orduan, goituko garbitu, moztu, salteatu pixka bat, eta kitxo. Eta tofuak iningo deuna da, olako edalontzi batian eta trituradorakin. Birrindu behar deu, lehorra baldima da ur pixka botako jau, olio pixkate bai, ikusiko deu. Inberduna da pate antzeko bat. Hemen, turmi izan nahi zu, ero kutsillakin holan robota? Kutsilla baldin maukazu, kutsilla. Eta bestela, beste... Mentxe oin... Batekin ezpa, besteakin. Ez. Berria ekarri date eta nik estrenatzaikotan. Bale. Fuskatuko. Sistema kurioso iruditu zait, eta... Sartzen du, hemen sartu. Bale, eta honekin... Eta honekin gainean, pun. Bale, ikusiko deu, bale. Ikusiko deu. Hemen dana probatu behar da. Bale, bueno, orduan zu, nola ziko deu. Zuko baino zu? Bale, nik tofua. Hori da, zu tofua egin eta nik barazki egingo ditut. Bale, orduan... Ilusio egiten dit. Betikoa. Piztu jasune baldimazu zua, eta ala garbitu bitartian olioa behotuko zaigu. Hori da. Fuerte o erdian? Erdian jarri, niko izangoa. Eta ikuste juzue, piperrak garritut, 3 piper mota, gero olako errezetak azkenian edozein barazki hartzizkizue, azkenian gustokoenak sartu eta kitxo. Hoi bai, hauek ez txikitu burunua zen, julianan. Juliana esan nahi du? Luzetara, hoi da. Hola, luzetara moztu, eta nik uste erdiakin niko izango deula. Galdera, Gorka, batzutan supermerkatutan da ikusten da tofua. Bai. Naturala eta ero bestea dago ketua. Bai. Ze alde da, hori be ketua be kozinatu inbar da, ez da, ke guztua dauka, baina inin bar da, pasa inbar da. Oida. Ola betik, Oida, salteatu, o egosi, bai, beti. Horri emateena da, ja, ina da honian, sartzet uste kapsula batzutan, ke pixkat ematele eta ematele bakarrikan aroma. Zaporia ematele, baina horrek ez du zen nahi, sukaldatua da honik. Vale, horri falta zaiona da olio tanta bat, nahi zuen bezala, olioa hobe, goxua geldituko zen. Urare, bai, zen nahi dut. Ez olioakin. Olioakin hobeto. Olioakin betire. Eta hori izango da, gure
esan dezagun, oinarria. Basea, oinarria, honek utxiko txu azkenian barazki guztik, Vale, orduan haueke moztuko txut, piper gorria. Eta, azkenian da, proteina sartzeko bestera bat, baina askoze garbigua. Azkenian, gabonetan nahiko arkume, nahiko txuleta eta nahiko urdaiazpiko janak gaude. Eta ez dugula beldurrik izan behar. Gauza berria probatzeko eta beste aukera bada. Badago jendeak kolesterola agian proteina behar ditu gorputzean sartzea, baina kolesterola eta oso altua euskata. Oida. Aukera bada. Eta, barazki jalek, hau da, normalean, hau jaten duten proteinetako bat. Badaudela gehiago vegetalak. Bai. Vale, honekin ja masa bat inda, gorka? Vale, hoi masa bat inda, neiko. Hola, ez? Bai. Ya está. Ondo da, aparato ondo da, ez? Bai, ondo, ikust. Momentuz, ondo, vale. Vale, hau, atzera. Vale, hauek pixkat erregoziko txugu, baina gutxi, esan dizueten bezala ingoituguna da gehien bat... Salteatu. Hori da, salteatu. Eta gero labian dijoazte, orduan labian beste 25 minutu hon behar du. Ja hor bukau ingo da, ez? Hori da. Eta gero ikustezue hemen dauzkat, aguakate bat, eta baratxuri pixka bat, eta zitriko bat. Limoia kasu honetan. Ingo deuna da gero honekin hemen, alioli antzeko bat. Aguakate aliolia. Hori da. Aguakateak ingen duen hemen, mahonesa bat ingen duen egun eta oso goxo gelitzea, bai, grasa asko nola daukan, hoxe. Mea grasa ona, Zer jentia esaten, bai, aguakateak koipe piloa dauka, bai, baina koipeak eta koipea daude. Bai, hori da. Hori esan biherra da, bai. Bueno, gatza pixka botako jot. Bai. Eta... Gero, nundi joa, hau, hemen... Bai, hori da. Hauek egin behar dituguna da, bol bat behar deu, nastutzeko, osagai guztiak nastutzeko. Hau inadonian, honekin nastu behar deu. Vale, orduan haundia bat ekarriko izu igual. Vale, haundixo igual. Vale. Hoi beha. Bentxe. Hoi da. Orduan, hau inberko deuna da, honea bota. Oso zoik ateatzea, bai, klaro. Hoi da. Sistema honekin, Claro. Zer gauzak asmatzen dut? Hola, ez da behian peatuta gelitzen. Batzuk buruai ematen diote, Bai. Guk buruik ez daukan hankai ematen diogu. Bai, hoi da, ez da remedio. Hori esaten da, buruik ez daukan hankai eman behar esaten dio, eta gu goietakoa gara. Bueno, ondo aprobetxatuko deu. Gero gainak produktu hauek ez dira egin garestik, Seitana bai da garesti xegua. Seitana bai? Seitana bai da garesti xegua, baina tofua ez da egin garestia, Vale, nik uste... Eta, gorka bi maino gehiago eta nerakutzi izkigu hemen, hamburguesa horiek eta saltza itxustena vegetalak eta osuak dira, baina oso garesti. Eta etxean ez da kostatzen ezer. Hemen hartatxikiak nahi izan ditugu. Hori da, eta alako batian nahi baldin mazu, seitana ingo deu. Seitana bira, hori ondo zarikia. Bai, lan pizkalaka baino ingo deu. Azkenean da, garestia da eostia, baina zuk etxean ite baldin mazu, oire oso merkia da. Behar duna da, bai, denbora dauka. Irinak initea, tamari pixkatekin da seiun itea, ez da zaila, behar duna da, denbora pixkat, gero egozin behar da ordu betian, baina oso erresa da, behin ingo deu, zigor. Eta seitana glutena badauka? Bai, noski. Vale, bai, irinak gaina hori da, glutena da, justu glutena da. Da, garillan zati gluteikoa, glutena da hon zatirik nagusina hori da. Eta hortako gari normala ibiltzen da, ero... Bai. Gariak, ez da gariakin, ez? Irinakin, irin normalakin. Garillakin irineitea, eta irin horrekin... Holan, belarden da batean ikusi nuen, eta behin erabile genuen hemen glutena. Glutena bakarrik. Irin moduan. Bai, horrekin erresa batetzea. Irin normalakin gehiago garbitu behar da. Hoi da, glutena bakarrik gelditu arte. Vale. Hoi da. Eta honekin bakarrik azkarreko zen. Seitu nitea. Bai, urakin pixkatekin astu, tamari pixkatekin, bola forma eman, eta gero egostea da. Ingo dugu alako batian. Vale, apuntatu, eta hori gaine ondo etortzen da. Olako gauzak azkenean jakitea egiten, zukin dituzu, zu badakizu zer bota diozun. Bai, oida. Eta gauza pila daude, saltzen dizkiutenak hor da, prezio zagian, baina etxean... Gaina gauz horiek gauz bat dakate nik uste txarra. Azkenean konservate dituzte, kolorantea dituzte, eta azkenean manipulatutako elikagai da. Naiz eta oso osasuntxua izan, hobeto da gauz horiek etxean itia. Beste moduik espaldin magazu iteko, eos izazukalian.
Baina bestela esan edo gauzoiek etxien ikeia. Bueno, nik uste hau nahikoa dela. Gehien girein gabe, nahikoa da, itzalingo deu. Bera, jazta. Vale, falta zaiguna da, esparragoan puntak. Baina hauek puntak bakarrik, Eta ingotena da, hola xegota. Bai, hau xamurra da, Oida, punta bakarrik, Guztezue, haueke utzingo jut, punta bakarrik, goxona erabiliko dugu. Honetik, honena. Hola. Gutzako. Oida. Eta gaina hauek gari zain zuretan tamaina ezberdinetako esatzen dituzte batzu lodixauak, gero beste finak. Hauek oso fina dira. Oso fina. Eta zuritu gabe, Hauek oso fina dira. Horrela jateko ere. Bai. Batzu ibiltzen dira zuritzen gari zain zuretan. Hain fina ez, hori da, hain fina nik ez da zuritzen, lodixaua baldin bada, bai. Hori da. Eta bani behar deuna da, hemen naztu. Naztuko deu. Eta gero zigor molde hori, prestatu behar ditu, paperakin, labian sartzeko paperakin, ez erretzeko... Inguru, ingurua bilduta. Oida, ingurua bilduta. Geixio botako jot, beste batekin. Txugora, era. Hau da, azkenean, labeko papera, Labeko papera. Hori ez da gustatu. Mira, ze politak gelitzean. Koloriak eta testurak eta... Oida. Azkenean dena da, Baina hori holan, bertan, hori jatean nahi bagen, hor azkenean tofua gordina da horrein. Oida, hemen tofua gordina da. Hau inalko genuke, sartaian buelta eta buelta, ero... Oida, inbiarko gendukena da, tofua, hemen hola birrindu biharrian, dado batzukin eta salteatu, barazkiekin. Vale. Baina hola nire moten du, kriston itxura, horrela jateko moduko, baina... Baina ez, gordina dao. Eta gaina, digestio egiteko oso zail da. Orduan, behin kozinatu ezkeo digestioa oso errexitean gauz bat, gordina jan ezkeo, hoi babarrunak inegelditzea, jantzazu babarrun bat gordinik, o garbantzu bat gordinik. Hoi da, haure sojak inina dao. Orduan, lekale bada. Mostu beharko zenduke, finagoa. Finagoa, ez hain gora iguristeko, errexago manipulatuko zu. Errexago manipulatuko zu, bai? Oida. Ez bai, dola? Oida. Eta gero, punta bat hemendik sobra dauka. Hola. A ver, batin. Eta gero bestia berdina moztu. Vale, hoi ondo... Motzegi ez daitez egin. Bueno, hola xe. Jarri jozu beste bat. Oida, hola. Kopia pega ditze zaioni, ez? Claro, ez tegu botako. Oida, horre berdin funtzionatzen. Gero, azkenean da, biltzia. Bai, oida, gero, sartzeko garaian pixak beste goiare bat hartuko deu, eta jazta. Turrita. Ikustezu, honeken lan handik ez daka, 2 barazki bakarrikan, 3 barazki salteatu jugu, tofua txikitu deu, zen eta ume bat entzako lana da. Azkenian, ez deula sukaldian, ez dakat egun biko, ez dakizero, jendia baitu 1000 eskusa, bai, bira. Rezeta errez bat, zailtasunik gabe. Gaur egon daun informazioa, sukaldian ibiltzeko. Daun tresneria daukagun erreztasunak. Gogu bakarri falta deu. Hori da. Gogu bakarri falta deu. Egotea, baixe, traguak hartzen, goizaldeko... Bukar, den ezin da. Baina, azkenean jan behar dena eta etxian, baldin maukaztu bat emat jana eman behar jozuna ari ba, gauza honak ematia, hoi baina gauza hobeoik. Bale, nik zer zigor? Naiz guztuak gatu, hor erdi txapuza teiken da... Venga, jarri ondo. Ez. Estela esango dute, eta, gero, hauek labian sartu behar dia, 20 minutu, hola. Ordun da gorago, ordun da zabalagoak, ordun da denbora gehiago. Vale. Ordun ningo deuna da. Mantxo, betetzen jo. Bestela aurki, alkainazikoan imitatzen telebistan, holako komeri egiten da, dana izango dira txapuzak. Bai. Eta, ja... Argilunpetan, Hori da. Argilunpetan. Irratia zuk entzutezu, goizaldean goize, Hori izate dute irratia goizeko pustetako programan. Bukatzen dutenean, 7:00, gaur, gaur Euskadi irratian, hasi baino lehenago notizik.
zazpitako notizik. Iunetan zein ere, argi bili. Hoi politia da, esaera bada, hoi. Bale, Zigor, ja, guztua zaude? Ez. Ez. Oan bai. Bueno, telefonuan esan biharko deu, Zigor? Bai, ez du esan. Gorkak, bakizue jatetxea daukala Intxaurrondon, Donostiko Intxaurrondon. Hoi da. Jatetxe makrobiotikoa. Hoi da, bat ematekin nahiz paldi mau eta goxo janei baldi mau. Eta Donostin bizio ezeta gaina take away servizioa badaukazue, emateizue etxeaino nahi zen etxeaino o Miramona hemen, beitu Miramona iritsiko zete, zona gora. Hoi da. Eta telefono bota. Vale, orduan da, 943, 28, 82, 46. Horra azpian hartzen zaion telefono hori. Apuntatu, eta deitu, eta reserva, ezpada, beti, jumar bazete, komeni da, olako tokitan beti deitu aurrena lau lagunentzako tokila. Bai, ez da kostatzen, gaina gaur egun mobilia zeinik ez daka. Horreitzea beste... Ilegunean... Mila gauzetako ibiltze deu. Ez, Gabonetan izan zen. Gabonetan egon ginen, ez daite egon zaten inoiz, Otxagabian. Otxagabian egon ginen, olentzero egiten da, abenduaren 27an, oso polita, eta han jaisten da menditik, eta Mari Domininekin batera, eta kabina bat. Telefono kabina, eta ala bat, hau, zer da? Claro. Hau, euria egiten donean, barruan sartu eta babestek euritik. Hori da, ez dakite, gaurko unian, ez baita, herri guztietik hanken dituzte, eta... Bat, Durango nik esautzen dut bat, baina holan kabina lehen bezala dena itxia, ez da Durango batez. Bueno, ordu, nik uste zuen bezala, indetena da, pixka bat zapaldu, gustatzen dit pixka bat zapaltzea, ala humedadia gehiago mantentzeu. Bestela... Hau gero xamur. Bai, hoi da, eta ez lehortzeko baina pixka bat zapaldu inberda. Ikuste zuen, hola garbi, bueno, abar ikuste zuen hemen. Ze temperaturatan hau? Pixka bat zapalduta, bestela berua barrun sartzen zaio eta asko lehortzea. Ze temperatura gorkara izo? 180 bat, 20 bat minutu. Venga. Vale, lehortu ingo hai pixkat. Pastel itxura geldituko zaio. Eta gero inbiar deuna da. Aliolia, ez? Aliolia. Honen erdileakin, erdila ez dakit hartu zati bat. Eta baratxuri zati batekin. Hoi bai, bakizue, nahi beti gustatzeit, lehen hori esan izan dut, baina baratxuri jeiteten bakoitzeko nola guatu iten izan esan ingo izuet. Kendu behar diozue, barreneko hau. Bira zen ikustean hemen. Ilioire kendu inbertzaio. Zatikan, horrek emate jo, gusto txarra. Bueno, txarra, fuertia, goreite, oi da. Eta zuk, guatu nahiz pasu baratxuria jandezula, oikendu. Eta oikendu ezkeo, ja etzea engustin baratxuria jaten nahiko. Hori ero egosi. Oi da, edo egosi, oi da. Azkenean indarrakentzia da. Oi da, indarrakentzia. Bale, ordu ningo deuna da. Baratxuri sopa iten dugunean, horrek ez du goraiten. Ez, oi da. Zatik egosita goten da. Oi da. Bale, ordu olio pixkate botako jeu. Nik uste nahiko izango la. Olibolio, ez? Bai. Han bauk esu bestela, gehiago. Bale, nik uste nahiko izango la. Erdila hola botako jot. Ja, zatita botako jot, eta errexo hartuko makinak. Eta ero zitriko baita, eh? Bai, hoi da, geho zitriko pixka botako jeu, limoi pixkat. Eta horrek beste toke bat emango jo. Bale, hau nutzi. Bale, nik usteet, nahiko izango la, zati bat gehiago. Eta hau, arrai pixka batik laguntzeko ere, bai? Bai, oso goxua gelditza, hendik tanta batzu. Eta jazta, makinai... Gatza, bota jozu? Bota jozu pixka bat. Bakizu segertatzen, Nikolakotan beti tamari ibiltzetela, horretik ez nago ituta esaten gatza. Tamari pixka bat botatzen jozu eta horrek beste guztu bat ematen jo. Domen tamaria beti? Berdin da, ez gara erotuko. Etxe, gatza nik usteot. Bai, horretik, etxe normaletan gatza. Etxe guztietan gatza ongo da, hori bai dala gauza bat. Bai, ongo. Etxe guztietan ongo da. Bueno, bada jendia gatzik gabe jateuna eta... Baina, bueno. Ni tokatu zitzaidan, egotia enpresa batean egon nintzen lanean. Bueno, sukaldari, fabrikako langileen sukaldaria. Bai. Eta jatera etortzen ziren langileen 180 gero, 50 urtetik gora. Orduan, karo. Zensiluakin. Bai, eta ikasi behar izan nuen, ia gatzik gabe, bai. Gero, gente, eta ziren arraroa, bai. Sosua dena. Soso, eta bai. Gaina gu... Eta sukalario bagara holan bizi jatekoak, eh? Bai, oituta ere bago de gauza probatzen da, karo.
Bere zaporia espaldi mauka, iruditzen zaigu. Ez da ona, ez da ona. Osea, erabat aldatzen da, plaker batzuk, gatzik gabe. Bira, honeke gorputza hartu iteu, Bai. Gorbutz pixkat hartzeu. Kasez kolore polita, Bai. Bale, azkenian da ali bat egiteko erabada horren beste olio erabili gabe. Azkenian olio erabili berrian hemen litro erdi olio eta 3 errautza eta... Aguakatia bota diegu. Horren aguakatia bota diegu. Eta aguakateak beha olioa baduke eta... Eta gorputza emate jo, hoi da. Hori gero zen ez, ontzi baten... Bai, gero ingo jouna da pixka bat gainean jarri. Ateatze deunian labetikan. Bale, hola xen. Bira, ze kolore polita dugan honek. Eta ez, koloria bakarrik. Hoi guan goxua, on bierdu. Seguro. Probatuko deu. Oso goxu galitua. Primerakoa. Fuerte bauka holan baratxuri puntua. Bai, hori ali da, azkenian euki behar du. Igual, Vale, orduan zer, roin. Falta zaiguna da, hoi da, 20 minutu itxoin, pastela atea eta enplatatzea bakarri falta zaigu. Ez dauka ezterrek jo, ez? Ezterrek jo, gero perejil pixka jarriko jau eta kitxo. Venga, momentu bat. Itxoin eta hoxe, esan dako 20 minutu esan dugu, ez? Bai. Venga, ja, gutxu gara 5 minutu emango itxo, 15 bat minutu. Ordu lorden bat. Venga. Nik uste baietz, behirat ingo dugu. Lehortu inbiertu pixkat. Nik baietz uste dut, ez? Primeran. Gehiegi lehortziare ez da komeni. Azkenian labian sartzean gauzak bakizu. Betire lehortzen. Eta kontrolatzeko esai. Hoi da, ingo duguna da laban txiki batekin. Eta pixka bat hoi bazpare gelditu baldi mazaigu itxatxita o zehozer bazpare. Bueno, oso ondo dago. Primeran, ateako dugu aurrena hau. Iez aizerretzen ala, zer? Gutxi. Ni ja eskua lehen baneukan inda. On ja ez. Nik bai. Zu jarraitzen da. Nik jarraitu iten. Jarraitzen, bai, jarri. Bueno, ingo dugu bat, normal jarri betiko eran, ne bali mazu gaina, azpin jarriko jau, klasikoa, betikoa. Azpin jarriko jau, eta gainien jarriko dugu. Vale, gutxi gora bera. Gainien jarriko dugu. Hola, jugoso mantendu behar du, Baina lehortu inda, ez? Lehortu bai, eroringo zan. Hoi da. Lehortu bai, baino... Tortilla bat edantzeko, ez? Tortilla itxura daukalan. Bueno, zesan. Vale, eta baino orduan hemen ingo dugu. A la campesina. Hori da. Nola zan, ez? Patata tortilla bat, barazkiekin eta... Bai, garai batian. Vale, eta hau mostutzeko, honena da zerrakin. Bestela poskatu ingo gendu. Horun, zerrakin. Azkenean, barazkiak eta... Vale, moldatuko gara. Vale, eta bain ingo duna da. Bat, hola jarri. Rekonstruzione. Eta orain, bestea gainean jarriko dugu. Hemen ja, oin gorka goratze ditu hartzakenean egon ziren urteak. Hoi da. Dekonstruzioak egiten. Gu dekonstruzioak egiten erresago, konstruzioak egiten baino, ezta? Beti izaten da erresago, puskatzia. Hoi da. Eitia baino. Jakin imar da puskatzen baita, Hori da. Vale, eta ban perejil pixka bate hor ikusi dut. Txikituta o nola enzu? Neizun bezala. Txikitu nima dimazu, txikitu, eta bestela. Jarriko jau bati osua eta besti txikituta. Kosinero bat da hor, ez? Oso famosoa dela, beti perrexilla jartzen dira denei. Hoi da. Iliko dugu bat hola. Artista tipoa. Eta bestia. Kitxo. Haze nivela. Ba, hola. Maribel. Oso. Ba, hemen dauzkazue. Gure gaurko kitxa. Kitxa, hori da. Barazki kitxa... Aguakatearekin. Aguakate aliolia. Aliolia da, bai. Baina aliolia hau, probatu etxean ikusi duzu, ez daukala ezer. Aguakatea olioa baratxuria, limoi pixkat. Eta jazta. Eta listo. Tamaria, erogatza. Hoi da.
Eta hau, porratu, berda, ez? Bai. Hauxe, portuta da ona, ez portuko. Vale. Holan, ez, beri hortan? Bai, beri hortan, hau, errez buskatzea. Buskat? Dan hartu behar da, ez? Bai, saiatu behintzat. Persia bere funtzio gain du. Oso gaitea. Murra. Errez jatekoa. Bai. Zeona. Bai. Eta oso errezi. Eta alioliakin, bai, eta ez daka... Ez daka ezer, ze kitsi temazue egunen batean bere lan hauka, Bai. Baina honek? Bai. Baina honek ez daka ez esnegainik, ez mantekilaik, ez arrautzik, eta ez ezer ez da. Ni kitxeak horrek botatzen abatza, esnegainak eta... Oida, orduan beste kitxe bat iteko beste formatu bat dau, eta askoz osasuntxugua, eta gaina askoz errexagua. Ez masikin beharrezu, ez tezu ez arrautzik nastu behar ez zerre. Gero hemen bota barazken egin jozu. Edozein barazki, hori da, honek hori daka ona. Edozein barazki hartzeu, eta gustoko barazkiak nastu, eta oso goxua gelditzea. Eta honek bere puntua emate jo, baratxori puntua emate jo, eta jugosidadiare oso ondo mantendu du. Labian ez euki denbora gehiegi. Bestela lehortu asko, hori da. Baina hola jugoso dago, eta oso puntu honien gelditu zaigu. Ikusgarria, oso goxua benera. Hau, indarra aldo zuzu jatetxen. Lehen oite gendun, oan ja utzi deu. Bai. Hau lehengo horrezeta bada. Abisa, berreiten duzuna. Berriz igual beste buelta bat eman da jarriko deu, baina hau lehen oite zen rezeta bada. Baina, bueno, politia da, erresa da, eta... Oso goxua, baina benetan, oso goxua.